Vale, pruebo. ¿Con qué quieres que pruebe? A ver. Han confirmado que ahora va uno de negro a cruzar la línea del campo. Vemos ahí una persona vestida de negro que va a cruzar ahora la primera línea de 22. Lo cruza ahora. Y ahora va a por la línea del centro del campo. Justo cuando acaba de saltar el árbitro vestido de rosa también. Vemos si alguien más puede cruzar la línea del centro del campo. Ya igual el árbitro. Ah, se nos escapa de plano, ¿eh? Ahora va el de negro. Lo cruza ahora. Lo acaba de cruzar. Pase, pase a la izquierda, otro pase más, otro pase más, otro pase más y finalizan la jugada. Ahora me refería... Y ahora vuelve el de negro y lo cruza ahora el centro del campo. Te vuelvo a decir, cuando cruza el de 22 metros, lo cruza ahora el de 22. Vuelve a ir y cruza ahora la línea del centro del campo. Línea de 22. Te hago la última de centro del campo. Centro del campo ahora. Vale, pues como siempre, a -5. Empezamos con la alineación de Chingudi. Luego vamos con el de Urgozo. Y como siempre, vete cantándome los minutos con bastante frecuencia, ¿vale?
Bai, ze moduz denoi, Kaixo arratsaldeon guztioi, Oier Zumarraga nauzue eta ongi etorri pantailan ikusten duzuen Playa Handi Irungo errugbi zelaira gaur hemen, asteburu bezala zuzenean ETV honen gizonezkoen Euskal Liga Seniorreko bigarren mailako 13. jardunaldiko partida izango dugu. Playa Handin gaude, hortaz, Saixa Txingudi eta bere aurkaria gaur Zornotzako Urgoz errugbi taldea izango dute. Partida minutu gutxi barru hasiko da, jada pantailan ikusten ditugu jokalariak, aldageletara, azken aginduak emateko gero behin elastiko ofizialarekin zelaira irtetzeko, azazki lauretan hasiko da partida, beraz dena prestemen zelairan, girona Playa Handin eta ziur arratsalde ederra izango dugula aurretik. Beraz, ez dezagun gehiago luzatu eta guazen bi taldeen hasierako 15koak errepasatzera. Txingudirekin hasiko gara. Iruneko taldea Inigo Kamarerok zuzendutako taldea. Onatx bere 15koa. 16arekin Andre Ferreira. 19 Xavier Sánchez. 2 Aitor Asurmendi. 4 Inigo Sánchez. 5 Jon Mediavilla. 6arekin Julen Iglesias. 8 Peio Castellano. 8arekin Aritz Rodríguez, 9 Joris Franco, 10 Lucho Etxeberria, 11 Koldo Segurola, 12 Carlos Lora, 21 Ekain Iribarren, 14 Odin Gutierrez, eta 15arekin atzelari lanetan Alejandro Lasa. Ordezko jokalariak, 3 jokalari besterik ez, Asier González, Alberto Robleda eta Pablo Bezga. Hau esan da, orain guazen kanpoko taldearen 15koarekin, Urgozo taldearen 15arekin. Beñat Labinek zuzendutako taldea gaur honako 15koarekin zeleratuko da. Batarekin Josu Zeharreta, 2arekin Asier Perez, 3 Unai Erdoiza, 4arekin Cristian San Anton, 5arekin Unai Eskizabel, 6arekin Iker Etxeberria, 7 Mikel Ispizua, 8 Beñat Sagarna, 9 Asier Tejedor Uztartze erdilaria, 10 Mikel Jimenez Zabaltzaia, 11 Unai Jona, 12 Ander Ozerin, 13 Jose Manuel Martínez, 14arekin Xabier Astorkitza, eta 15arekin 15ko aizteko Lander Kamarota. Ordezko jokalariak, aulkian izango diren jokalariak, Inigo Álvarez, Mikel Bustintza, Daniel Txisnenko, Andoni García, Ismael Martínez eta Iban García. Hauek, beraien txanda aulkian itxaron beharko duten, eta hemen ikusten dugu jada, Iruneko errugbi zelai klasiko hau, Playa Handi, gaurko partidak, oso sointo iresgarria da, sailkapenari begiratzen balima diogu, eta behin protagonistak aurkeztuta, bizkat guazen errepaso txiki bat egitera sailkapenari, kontuan izan da, Saixa Txingudi laugarren postuan dela, 33 puntu ditu, eta Zornotzako 46 punturekin, bigarren sailkatua, bi taldeak 12 partida jokatu dituzte, hortaz, Txingudik irabaziko balu, 3. postuaren borrokan bete-betean sartuko zen kasu honetan Iruñarekin, eta kanpoko taldearentzat ere, Urgozorentzat partida garrantzitsua litzateke, garaipena erdiesta, gora jarraitzeko, goratu bigarren sailkatua dela, lehen postuan liderra Eibar dago, baina bi taldeentzat hortaz, funtsezko partidak gora begira jarraitzen ekiteko, eta pasaden
jardunaldian, adibidez, etxeko taldeak 50 eta huts irabazi zuen Mutrikuren aurka, partida hemen bizi izan genuen zuzenean ETB honen partida esan behar da, ohiko baino lehenago bukatu zela, epaileak hala adierazita, talde baten ageriko nagusitasun horregatik, kasu honetan Txingudirena, eta konbongo taldeak aldiz 10 eta 21 galdu zuen pasan jardunaldian Eibar liderraren aurka. Gogoratu, Zornotzako bigarrena dela eta Eibarrek lehen sailkatuaren kontra ezin izan zuten garaipena erdietxi. Hortaz, bi taldeak garaipen gozez zeleratuko dira. Aurrekaririk, bi taldeen arteko aurrekaririk gertukoena Zornotzarrentzat da, lehen utzileko neurketan Zornotzako Urgozo nagusitu egin zitzaien Txingudiri, 31 eta 12, hortaz ikusiko dugu zer gertatzen den gaur. Garbi dagoena da, hemen ETB honen, playa hondun bizi izan genuen azkenengo partidarekin alderatuta gaur zelaiak beste itxura bat daukala, aste honetan eguraldia ere lagun izan dugu eta gaur ez dago horren besteko lokatzik, hortaz, errugbiaren praktikarako beste dinamismo bat ikusiko dugu ziurri aski, beste abiadura batekin jokatuko dute bi talde, hortaz errugbiaren praktikarako, aitzakiarik ez. Ikusten ari gara, haize pixka bat ere badagoela, haize ufadaren bat edo beste entzuten da. Baina orokorrean arratsalde dotorea irten dena gaur iruren, euririk ez, zaleak ere pixkanaka armailetara iristen, lauretan zen partida hasteko, hortaz atzerapen pixka batekin hasiko da. Esan dugu, ja da jokalariak berotuta, zaleak ere, animo oso eta gerturatzen guk ere mikrofonoa piztuta daukagu. Hortaz, errugbi partida hastea besterik ez zaigu falta, hortxe daude jokalariak, kasotan Urgozoko jokalariak zelairatzen, eta gogorazi, hau ETB honen jarraitzen ari zaretela gaurko partida hau, ETB-ren plataforma digital berri honetan, aurretik ETB nahi eran zena, orain ETB honen bihurtu da, eta bertan, astebururo eskaintzen dugun kirol eskaintza hortaz gain, eta guztietako edukiak jarraitzeko aukera duzuela bai zuzenekoak, disfrututako saioak, artxiboko saio historikoak, dokumentalak, telesaiak, denetariek, eta noski gaurkoan bezala kirol eskaintza zabala. Pantailen ezkerrean Zornotzarrak ditugu, txuriz eta urdinez, eta pantailaren eskuman, gaur eskumako zelai hori defendatzen hasiko dute partida Txingudiko jokalariak hauek. Beltzez eta berdez, era berean esan behar da, neurketa zuzentzeaz Xabier Etxaniz epailea arduratuko dela, hortxe ikusten dugu arroxez, eta hortaz, berarentzat ere zorterik onena. Txingudiren gerra oiua, azken animo horiek, partidari ekiteko. Bi taldeetako jokalariak bere leku hartuta, kokatuta, berde gune honetan sakea Urgozerena izango da. Epaia Xabier Etxaniz, bi taldeetako jokalariak zenbatuz, dena prest. Gu ere bai, errugbi partida besterik ez da falta. Az dadila partida, lehen sakea zuzenean Irungo zelaira ongi potxaratu dute Txingudiko jokalariek. Lehen bolroka lurrean, Uztartze irekia atera dute eta ezkerrez kolpe gogorra hau bai dijoa Irungo zerura. Gogoratu gainera, hemen alboan dagoela, zelaren alboan dagoela aereportua, hortaz baloi hori etzen hegazkinen batetik urrutibiliko. Urgozorentzat partidako lehen baloi jabetza, Uztartze irekia orain ere, ongi baestu dute baloi jabetza kasu horretan, hiru-lau jokalarirekin baloiaren inguruan. Orain eskuine galera baloia mugitu nahian, pase luzea bikaina, lerrok puskatuz, orain korrik egiteko aukera dute Zornotzarrek, pasea motzean. Pase luzea egin nahi zuen,
Baina azken unean ongi itxi dio pasabidea, baina baloi jabetzak. Txuri jantzitako jokalarientzat izaten jarraituko du. Ongi atere dute baloia oraingo honetan ere etxeko taldeak lehen baloia betza hori. 3-4 jokalari baloia babesten eta espazio ikusi dutenean. Eskuinak alanetatik barrerak eta egiten saiatu dira. Baloiak txurien izaten jarrituko du Urgozorena. Orain baloia lurrean berriz ere. Borroka gogorra. Metroak konkistatu nahian. Raka hor. Epaiak ez du zerra direzi momentuz. Orain bai, eskatu dute baloia. Bide berberetik jarraitu nahi dute. Metroa konkistatuz. Bai, txingudiko erasoa, txingudiko defentsa barkatu erakarri nahian, eta gero posible da alakoren batean baloia askatzea kontrako egaletik erasotu alizateko. Momentuz buru gogor bide berberetik eta fruituak ematen ari da haien planteamendua. Metroak errez irabazten, fisikoki gehiago direla badirudi Urgozoko jokalaria, kontuz 22 metroko marra gertu baitute. Hor jarraitzen dute borrokan. Txinguko jokalari desente ere baloiaren inguruan. Beltzak eta txuriak nor gaienduko ote da. Txingudikoak hor tinko arresia defendatu nahian, baina pixkanaka gainera etortzen ari zaizkie kanpotarrak. Gertu duten txegua. Borroka gorra, orain kontuz eskuine galera mugitu dezakete baloia. Laguntzak ere onak dira, baina despistean ere jokatu nahi dute atzeko lerroko jokalarierekin. Jagaren inguruan borrokak jarraitzen du. Baloia ere ikusterik ez du nun dagoen. Azkenean beresuratu dute baloia, zeien ongi txingudiko jokalariek arrisko aldenduz. Azken unean iritsi dira hor erratzarekin. Baina lehen abizu serioa. Azkenean bertatik. Jokatzeko jokaldia litzateke hau. Arriskurik ez hartzeko, partida hasi berri da. Baloia txingudikoentzat. Ia nola berrekiten dien partidari. Luz esan bezala. Ongi poltsaratu dute kanpoko taldeak. Autopasea egin nahian. Asmoa ona zen, iritsikote da. Baloia solte. Gertu izan da ba. Jokaldi individual hori. Baina azken unean gutxigatik ez da iritsi. Aukera ona berriz ere. Urgozorentzat. Markagailuan aurretik jartzeko estreinakoz. Uztartze geldoa. Uztartze geldoa, atera dute eskuine galera, horre utxunea dago, utxune argita garbi. Kontuzo entxegua gertu baitute, gurutzatu du marra. Utx eta bost, kanpoko taldea aurretik jarriko da markagailuan, ondo irten dira. Mele horretatik. Urgozoko jokalaria kutxune hementxe eskuine galean zegoen ez, eta naiz eta azken unean etxekoen laguntzak iritsi diren, ez dira nahikoa izan eta azkenean entxegu marra gurutzatu du obalak, utx eta bost. Transformazio aukera Urgozorentzat 7 puntuko jokaldirako. Ez du erresa izango jaurtik eta Asierte Gedorrek. Ez du angelu erresa. Kusiko dugu eskuinonarekin jaurtik eta hori noraino heltzen den. Jaurtik eta gurutzatua, gehiegi gurutzatu du. Utx eta bost hortaz markagailuan. Bosgarren minutuan gaudenean, kanpotarra jarri dira aurretik, bigarren sailkatua jarri da aurretik.
Txingudirentzat ere, egia esan gaurko neurketa erabakigarri izan daiteke sailkapenari begira. Esan dugu Zornotzako Urgozo taldea bigarren sailkatua dela eta Irundarrak laugarren postuan daudela une honetan. Eta gogoratu, lehen sailkatua zuzenean igotzen dela mailaz eta bigarrenak promozioa jokatzen duela. Hortaz, Txingudik ezinbestekoa du gaur irabaztea. Igoera aukera horrekin jarraitzeko, aukerei bizirik eusteko. Zeren gaur, kanpotarrak irabaziko balute, oraintxe bertan partidaren aurretik 13 puntuko aldea zegoen bitaldeen artean. Gero noski, bonus bien bidez ere, puntuak lortzeko aukera dagoenez, alde hori murrizteko dago, baina gaur galduko balute, gauzak oso zail jarriko lirateke Txingudirentzat, horregatik Irundarren helburua gaur, ez da soilik garaipena, izik eta alik eta puntu gehien eskuratzea ere garrantzitsua izango da aurkariaren bonusak saihesteko. Talde hauek ere elkar oso ondo ezagutzen dute, duela pare bat urte berdinketa lotu zuten hementxe bertan lokaztutako partida batean. Eta oraingoan, Txingudi esango nuke gorantza datorren taldea dela. Hortaz, etxean jokatuta gaur beraientzat bere biziko garrantzia duen partida, momentuz Maldangoran jarri zaie, oraindik asko gelditzen da. Soilik 7 minutu besterik ez dira jokatu. Hor, diagonala espaziora, ongi potxaratu dute horrez du baloiak mugimendu arrarorik egin. Ondo neurtu ditu distantziak. Kanpora baloia eta alboko sakea. Oraingo honetan ere. Txingudirena izango da. Lehen erasoaldi luzearekin. Irundarrak Aitorra Surmendi jarriko du baloia jokoan. Bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7 jokalari hor. Elkarren segidan. Ian ora jokatzen duen, Zelerrokin jokatzen duen. Engainua irentsi dute, ongi poltsaratu dute baloi hori, pasamot xamarragian, bertatik jarraitu beharko dute, ongi orain Irundarrak metroak irabaziz, indarraren indarrez. Jokalari desente bultzaka, norabide bakarrean, Urgozoak ezin eutxi uolde horri, kontuz metroak errez irabazten ari baita Txingudikoek hor laguntzak iritsi beharko dute. Barrerak eta hori saiesteko. Entxegu ere mura gerturatzen, kontuz hor 12 zenbakia, gertu du Entxegua, bai, iritsi da, Entxegua, Carlos Lorak lortu du, berdinketa jartzea, markagailuan, jokaldi oso landua, metroak erraz konkistatu dituzte, bultzaka, azkenean hor fisikoki gailendu egin dira, Urgozokoak hor fase estatikoan ezin eutxi, eta baloia aitaren batean atera eta barrutik ziztu bizian Carlos Lorak berdinketa jarri du markagailuan eta orain transformaziorako. Lutxo Etxeberria dijoa ona du aberetzat, Lutxo Etxeberria jokalari handia da, hanka oso fina duena zabaltzaile honek. Eta aukera paregabea du, aurretik jartzeko markagailuan, Iakamairak ere laguntzen digun, eta transformazio hori enfokatzen digun, Lutxo Etxeberria dijoa. Hortik eta oiuengatik suposatzen du transformazio hori sartu egin dela 7 eta 5 jarri du hortaz Lutxo Etxeberria 10 zenbakiarekin. Eta erantzuna, etxeko taldearen erantzuna, segidan iritsi da Urgozo aurretik jarri, baina hurrengo jokaldean Txingudiren erantzuna, ze partida gaur partida handia ikusiko dugulakoan nago, erritmo handian, erritmo bizian ekin die bitaldek partidari, lehen minututik kontrako jagaren bila, Entxeguak pilatzeko asmoz, presioan arriskuak hartuz, eta
bi taldeak asko dute jokoan. Zertze irekia, berriz ere atzera, eta baloia luze metroak irazteko, ongi poltsaratu dute baloi hori Urgozokoek, pasea luze, ia metroak irazten dute, norrek jasoko ote du, baloia kanpora irtengo da, bai. Baloia kanpora irtengo da, baloia berriz ere, baloiaren jabetza berriz ere. Txingudikoena izango da. Harrigarri izan da, hor Txingudiren entxegu jokaldi horretan. Irundarren aurrelariek erakutsi duten gaitasun fisikoa oso nagusi izan dira. Egia da, inertziak pixka bat ere eraman diela, eta kasu hauetan inertzia horiek ere kontrolatzea oso garrantzitsua izaten da, zelaia alde duzunean eta jaga nolabait aurrez aurre ikusten duzunean errazago izaten dela metroak konkistatzea, defendatzea baino, baina oso nagusi izan dira, eta gero Carlos Lorak gogoratu jarri duela berdinketa sailkapenean ondoren Lutxo Etxeberriaren transformazioaren bidez, 7 puntuko jokaldia izan da. Txingudi berriz ere beraien bigarren entxegoaren bila. Paseatzera hor jokalari pilaketa asko eskuinegal horretan. Nekez lortuko dute hortik aurrera egitea, baloia galdu dute. Zornotzako berreskuratu du. Zalaparta ere. Ongi poltsaratu etzen bate erraxa. Luze jokatu dute. Kontuz bote horrekin. Azkenean lehenengoan ez, baina bigarrenean bai poltsaratu dute. Eta zuzenean aukera. Ze presioa, Txingudiko bi jokalari hor zuzenean joan zaizkie presioan. Eta azkenean alboko sake hori behartu dute. Berriz ere Aitor Asurmendik jarriko du baloi hori jokoan. Gogoratu, Irungo taldearen lehen transformazioa, lehen entxegoa, horrelako jokaldi baten hasi dela. Jatorria alboko sake baten izan duela. Ikusiko dugu orain, zer egiterik duten. Nor jasoko dute sorbaldaran. Pasea motzean ez dute poltsaratzerik izan eta baloia galdu dute. Lurrean zegoela argi eta garbi heldu die. Baloiaren jabetza. Zer adierazi epaileak irten egin dela edo bai, baloi hori irten egin dela egotzi du. Beste touch bat. Motzez, laugarren jokalariarekin, ezin izan dute potxaratu oraingo honetan bai, defenditu dutela ongi tutxa Urgozokoek. Laguntza ona, baloiaren jabetza mantentzeko. Ez dute luzeri jokatzen, Pase motzak lehen esten Urgozoko jokalariak. Urgozoko jokalaria lurrera, bi baloiaren gainean, posizio hori babesten. Berriz ere lurrean bitaldetako jokalariak. Abantailarekin jarraitzen dute. Momentuz ez dago ezertxo ere ez. Atera dute eta ziztu bizian baloia zerura ongi potxaratu dute. Adierazi dutela uste dut. Hamar metro atzera. Irungo jokalarien esaten dutenagatik hor esaten zuten pixka bat gehiago zabaltzeko nolabait zelaia bere zabalean hobeto defendatzeko naiz eta barruko pasabide horiek pixka bat gabez gabe utzi zeinen ongi hor presioan baloi luze horietan zeinen oldarkorra geritzen ari diren etxeko taldeko jokalariak.
baloiak bote egin bezain pronto. Hor Txingudiko bi hiru jokalari inguratzen dira. Izan akatsa behartzera, izan bote egin ondoren baloi horiek pilatzera, baina momentuz fruituak ematen ari zaizkie planteamendu oldarkor horrek. Aurretik baitea etxeko taldea 7-5 hemen playa hundin, kontuz baloi horrekin, aste borrastea, bai, azkenean jaso dute baloi hori Txingudikoek, baloia luze, ez da baloi hori irtetzen, presioan dator, kontuz, hor plakak eta berandu xamar iritsi da, barrenak eta ona, metroak irabaziz, orain bai, lortu dute, barrenak eta hori geldiaraztea, 16. minutuan eta ebe honen, Txingudin, playa hundi, Txingudin, eta hor Urgozoren arteko partida. Kemenez, bi taldeak orain lurrean berriz ere. Nabari da tentsioa, Nabari da gaurko puntuek asko balio dutela. Arratsalde eguzkitsu honetan Irunen. Orain ere zuzenean kanpora. Arnaz pixkat hartzeko ere ona dute bitaldetako jokalariek. Partida xera honen ondoren. Baloia gora, zeho galdi azkarra, zein ongi koordinatu diren elkarren artean. Kontuz hor metroak iritsi litezke, plakak eta benetan ona hor orkatiletik lurrera bota dute. Baina ezkerre galetik sartzen jarraitzen dute. Borrokagor jarraitzen du orain zelai erdi inguruan 10 metroko marra horren inguruan. Azken minutu hauetan egia esan zelai erdiako joko hori nagusitzen ari da. Tutxa asko, plakaketa asko, fase estatiko handia, ze kolpe hor bi jokalarin artean. Lurrean gelditu da minartuta, baina jada zuti dago Txingudiko jokalaria partidarekin jarraitzeko. Orain aldaratzea ez da oso fina izan, zuzenean kanpora metroak irabazi gabe. Eta Txingudirentzat aukera ona izango da, pixkanaka, Urgozoren zelaian egonkortzeko. Beste tutx bat esan dugu, azken minutu hauetan aukera gutxi izaten ari dira, defentsak nagusitzen ari dira erasoko jogorri. Eta orain ere, alboko sakea Irundarren alde. Bat bi hiru lau bost jokalari uzten ditu Txingudik baloiaren atzetik. Zabalik ezkerre galonetan ikusten dugu jokalaria Koldo Segurola. Eta askotan esaten da, rugbia pazientziaren jokoa ere bat dela. Egaleko jokalarintzat askotan, nola kontuz berriz ere Txingudiren barrerak eta saiakera, orain Urgozokoen plakioketak berandu xiegi. Gauza onerako, jada 22 metroko eremu horretan etxeko taldea ondo irten dira alboko sake horretatik eta espazioa bilatu dute. Bai, baloi jabetza galduko dute. 20. minutua markatu. Baloia berreskuratu. Eta orain bai, aldaratzea ona, hobea behintzat.
jokaldi hau ere ongi defendatu dute Urgozoko jokalariak izan ere, barrenak eta saiakera hori ona izan da, kanpotik barrurantza egindako mugimendu hori. Orain Urgozo ongi atzetik baloi atera, baina presioa bat hor, kontuz baloi hori lurrean da, nor nagusituko ote da. Urgozo jarrituko du obalarekin, barruraka presioan hor, Koldo Segurola, plakaketa ona, atzetik aurrera eginez, baina atzean kontuz pase arriskutsua. Baloi hori aurrera bidali nahi zuen, baina ezin izan du 21 zenbakia atzean uzti, kasuetan Ekain Iribarren. Eta azken minutu hauetan egia esan presio hori, defentsako lana hori. Erasoko jokoari nagusitzen ari zaio. Hegaletatik joko gutxi ikusten ari gara. Segurazki azken pase hori, azken erabaki hori. Azken ordula ordenean hori xebera falta izaten ari zaie bi taldei. Eta lehen esaten genbiltzan, adibidez ikusi dugunean ezkerregaleko Koldo Segurola, ezkerregalariko marrari itxatxita. Uztartze geldo bat beste galean zegoela. Halako jokaldiek ere, errugbiaren bere kirolak berak dituen berezitasunak erakusten digu. Azkenean, pazientziaren jokoa da nola jokoa eta obala hegal baten egon arren, nola jokalari batzuk egon behar duten kontrako eremu horretan baloia ziztu bizian ateratzeko eta beste alderaino mugitzeko, ez? Eta alde horretatik, kirol honek 80 minutuak kontzentratuta egotea eskatzen du. Eta erasoko jokoan, jokalariak geroz eta zabalago izan, barruko pasabideetatik ere sartu alizateko, eta hor Mantaren jokoa da, arerioak erabaki beharko du. Zabalago defendaitu edo itxiago, eta horren bera, zirrikito barrutik, ala kanpotik egon daitezke bitartean, zela erdian baloia. Orain Urgozo, azken minututan eginez bezala, Txingudiren zelaian. Pixkanaka, metro, aurrera eginez. Driblina orain ona. Ander Osterinek, berriz ere, uztartze irekia. Hor zailtasun ugarirekin aurrera eginez. Lurrean berriz ere. Uztartze lurrera, plakaketa ona. Ongi atera dute baloia. Berriz ere, barruko pasabideetatik aurrerak egin nahian. Aldaratze hori ez da hona izan, presioan ongi berriz ere berreskuratu dute baloia kanpoko taldeak. Tentsio handia Aianduko zelaian. Pasa luze, zuzenean kanpora. Ez dute arriskurik hartzea nahi izan. Eta baloia kanpora bidali dute. Horiek Marko du Fresen hitzak ziren. Kameran entzuten genituenak. Inigo Kamarero Txingudiko entrenatzailearen laguntzailearenak, Arri eta Garbi, Lutxo Etxeberriari taldeko zabaltzaileari, baloia pixka bat mantentzea eskatuz. Pixka bat gehiago jokatzeko eskatuz. Azken minututan jokaldi nasiak ikusten ari garelako. Horrik egiteko aukera du Txingudik, ziztu bizian dator, Suziria bezala, zeien ongi jokaldi ona, bigaiz zabaldu du ezkerre galeraino, barrurantza iritsi daiteke, bai, eta baloia gurutzatu, bai, Jagera inguratuko da. Entxegu aparta, Txingudik orain bai,
Zein jokaldi hona egin duen kasu honetan, Ekain Iribarrenek, baina meritu handiko barneraketa egin duena hor Andre Ferreira izan da. Bilutxik harrapatu ditu Urgozoko defentsak, eta hor zelai erdiko jokaldia nasia zela zirudienean, baloia berreskuratu, eta tximista bezala berak baloia besapean gorde, metro ugari konkistatu ditu, eta gero defentsak beraren ingurura hurbildu denean bikain askatu du baloia. Ondoren Ekainek ama beste bigarren entxeguan egiteko, eta orain transformazioko aukera dute. 12 eta 5 jarri du Ekainek, orain Lutxo Etxeberria joango da 12 eta 5 jartzeko aukerarekin. Lutxo Etxeberriak transformazioa sartu du, hortaz 12, 14 eta 5 barkatu. Haze oina duen jokalari honek, Lutxo Etxeberriarena. Txapela kentzeko modukoa da. Eta berme bada, halako transformazioak sartzelako orduan. Horrelako oinak badirudi ezetz, baina pixkanaka transformazio zenbat puntu egite albidetzien dion txingudiri Lutxo Etxeberriak. Eta bien bitartean Urgozoko 11 jokalariari, Unai Jonari txartel horia erakutsi dio kasu honetan Xabier Etxaniz epaileak. Zan ere, Ekain Iribarren zuzenean zigoenean entxegu ere mura, atzetik zango trabatzen saiatu da, eta epaileak esango nuke oso ongi ikusi duela jokaldi arriskutsu hori eta txartel horia oso garbia. Uzartze geldoa. Italdetako jokalariak hor, sorbaldarekin itxatxita. Borrokarako prest. Paileak oraindik ez du mele hori jokoan jartzeko baimenik eman. Sartu txingudik, baloia pasabide horretan. Loritz Franco sartu baloi hori, eta hemen ezkerra honetatik Aritz Rodríguez aurrera egin nahian. Urgozoren laguntzak bikainak, plakak eta oso ona. Taldetako jokalariak, aurrelariak hor, jokalari indartsuenak. Borrokan zelai erdi inguru horretan, inorkestu ez ditu metroak merke saltzen. Zeilerongi orain Urgozoko jokalaria inertziarekin indarraren indarrez aurrera eginez. Eta baloi jabetza orain dikan etxeko taldea, barkatu kanpoko taldearena izaten jarraituko du. Ordu erdi bete direnean, ordu erdi jada pasa dira. Playa Undin hemen ETB honen astebururo bezala. Gizonezkoen Euskal Liga seniorreko bigarren mailako 13. jardunaldian Txingudi eta Urgozo aurrez aurre. Eta hementxe orain minartuta etxeko taldeko jokalari bat.
Osasun zerbitzuak irten dira, baina badirudi Aritz Rodriguezek ez duela arazorik izango berdeunean jarraitzeko. Baloia gogoratu, kanpotarrena izaten jarraituko duela. Hauek kanpora bialduko dute baloia. Gogoratu 14-5 aurretik direla Txingudiko jokalariak. Bi transformazio, barkatu bi entxegu, bi transformazio Lutxo Etxeberriak, Zornotzakok entxegu bakarra egin du, momentuz. Ligako bigarren sailkatua hemen Txingudiren etxean galtzen, laugarren sailkatuaren etxean galtzen. Alboko sakea Tutxa, luze laugarren jokalariaren bila, ongi atera du orain, ongi koordinatu dira Iker Etxeberria bere taldekideekin, baina berez ere baloia galdu dute tokitxarrean. Kontuz baloi horrek jaberik ez ote du, azkenean plakakita ona da. Baloia etxeko taldearen izaten jarraituko du, tunelaren arena ongi egin dute orain. Berriz ere lurrera. Gutxi irauten dio baloia kanpoko taldeari. Diagonala, pase bikaina zoragarria, baten kontra orain. Zerra irazi du. Abanta irazi duela esango nuke, jogoz kanpokoa. Aso aukera garbia zen, bikain ikusi dute eskuine galetik espazioa hementxe zegoela ezkerregal honetan. Eta hain justu Koldo Segurala zuzenean zioala entxegu eremura. Epaileak Xabier Etxanizek jokoa galditu du. Eta orain metroak irabazi dituena. Urgozo izan da. Tutxa beste behin kanpoko taldearen zat. Sandu Urgozo kanpoko taldea maitze dagokionez denboraldia ia ezin hobea egiten ari dela. 12 partidutik soilik 2 galdu ditu eta 2 gainera Eibar liderraren aurka. Eibarrek gainera hauek bai irabazi dituztela ligako partidu guztiak, hortaz testu inguruan jartzeko Zornotzako Urgozo taldea egiten ari den denboraldia, soilik 2 partidu galdu. Hau horrela bukatuz gero, hau 3. litzateke, baina aurretik galdu dituen 2 partida bakarrak Eibarren aurka izan dira, eta Eibarrek ez du partida bakarra ere galdu, hortaz datu guztiak mai gainean izateko azte denboraldi puxka egiten ari den Zornotzako taldean. Partida guztiak ongi lehiatzen dituen taldea, ez du are nolabait beti emaitzak onak ateratzen dituen taldea, eta 56 puntu dituzte oraintxe bertan Iruzorroan, 6 bonus ofentsiborekin, momentuz atzetik markagailuan, baina zeinen ongi lehiatzen duen taldea kontu zen azken unean plakaketa ona izan da, baloi hori irten eginda, bai, baina arrisku jokaldia zen kanpoko taldearentzat eskuinegal honetan. Ondo topatu dute, hor jokoa geldirik egonda eta erdilo harrapatu dituzte Txingudiko hegaletako jokalariak. Laguntzak berandu hildu dira, azkenean beste alboko sake bat izango dute. Oraingoan Txingudikoek baloi horrek eskuetatik ies egin badidia azkenen jokaldian. Ia nola kentzen duten gainetik presio hori. Pasea bai, motzean, ez dute potxoratzerik izan, baloia galdu dute, berriz ere baloia Urgozok, lehiastua hor, plakaketak handik eta hemendik. Barruraka metro bizpairu metro irabazi, asko balio dute hor metro bakoitzak, asko balio du metro bakoitzak. Entxegua, bai, azkenean bai, balekoa da. Hala? Oraindik ez, koste egiten ari zaigu
baloi hori benetan non dagoen ikustea, ia gurutzatzen ote duen marrak, aitaren batean aterako dute, berriz ere zuzenean, Entxeguaren bila, orain honetan bai ala ez, bai ala ez, bai ala ez, bai ala ez, bai! Bai Entxegua, 14 eta 10 garriko du markagailuan Urgozok, partidako haien bigarren Entxegua. Esan dugu, inguratzen ari zirela, arrisku handiarekin eskuine galonetatik. Jokoa etenda izan da lesio bategatik, eta alboko sake baten bitartez, pixkanaka, harria pixkanaka zizelkatuz, metro, zentimetro, ia, eta azkenean iritsi da, Entxegu eremu hori gurutzatzera, ia bigarren transformazio honetan, lehenengoan huts egin du Julen Iglesiasek, ia bigarrena, antzerako posiziotik, ez da angelu txarra, eskuine oinarekin joko du, aurtik eta gurutzatua, Julen Iglesias, dijoa, baloiaren gana, aurtik eta dator, orain ere gehiegi gurutzatu, baloi hori aurrekoan egin bezala, hortaz, 14 eta 10, bi Entxegu talde bakoitzaren zat, baina markagailuak benetan ez du jarraitzen du, 3 minutu besterik ez direnean falta, lehen zati honi amaiera mateko, eta esaten genbiltzan, Zornotzako Urgozo taldearen denboraldia txapela kentzeko moduko izaten ari dela. Urgozo Rugby taldea duela 11 urte sortutako taldea, Zornotzan egia esan betidanik izan da errugbiaren baitan mugimendua, baina jokalari horiek inguruko herrietan aritzen ziren orduan, bai Gernikan, Durangon, Elorrion, Getxon, Igorren batez ere. Eta, orain dela 11 urte, hasi zuten ibilbide hau. Hasieran errugbi eskola bat sortzea pentsatu zuten, baina 2015ko urtarrilean egindako lehen batzarrean, 20 gazte elkartu zirela ikusita, proiektuak norabide aldatu zuen, eta azkenean senior taldea sortzea lortu zuten, eta geroztik, hementxe, bigarren mailan lehiatzen ari dira. Horrelako proiektuak gartzen zaien bezala, hasierak, ez ziren bat errezak izan, hasiera xumea izan zuten, ez zuten zelairik, eta Zornotzako parke batean entrenatzen hasi ziren, lehen denboraldian partidak Igorren jokatzen zituzten, eta 2016tik aurrera hasi ziren jada Zornotzan bertan larreako instalazioetan jokatzen, eta pixkanaka urteren poderioz, proiektu ere egonkortu egin dela esango nuke. Taldea sendotzen joan da, eta historia laburretan bi igoera lortu ditu, 2021-2022 denboraldian lehena, eta 2023-2024 denboraldian bigarrena, ia zortaz Euskadiko lehen mailan aritu ziren, baina aurten berriro bigarren mailan daude, iaz kategoria galdu zuten. Eta oraindik badaude jokalariak, 2015ean talde hau sortzen ikusi zutenak, talde hau erditu zutenak, lau bakarrik badira ere, Kapitaina Sagarna, adibidez, Gorka, Lander Kamarota, Unai Joba ere bai. Baina ikusten ari gara, Urgozo jokatzeko estilo oso argia duela, joko zuzena, gogorra, oso fisikoa. Eta badutela ere gaitasuna, batzuetan erritmoa apurtzeko, baina oinarrian aurreko lerroko lana eta defentsa sendo hori dituzte indargune. Eta ligako puntuen estatistikei begiratzen badiogu ere, gutxien jasotzen duen taldeetako bat da, defentsa lan handia egiten dute talde honetako jokalariek, eta pixkat horretan oinarritzen dute taldearen lehiakortasuna hor, bainat Labinek meritu handiko lana egiten ari da. Eta orain ere kosta egiten ari zaio Txingudiri, gogotik sufritzen ari da, metro bakoitza, pase bakoitza, zinbat kostatzen ari zaien. Baina orain hor, 22 metroko eremuan jada. Plakak eta bikaina. Orain jokoa eskuine galera, iritsiko te dira, bai ala ez, jasoko te dute gutxigatik.
Kanpora irten da azkenean, baina gertu izan da beste entxegu bat. Gertu izan da Txingudiren hirugarren entxegua, azken unean zuen denarekin bota da hor jokalari hori. Baina ez da iritsi, baloia kanpora irten da. Ja da, entxegu eremu barruan zegoen, baina alboko sake azkenean izango da. Abisu garrantzitsua. Lehen zatia bukatzeko gutxi falta denean, jada 40 minutuak beteta, oraintxe bertan 41 minutu terdi jokatu dira jada hemen playa hundin. Segurola jokoa ireki Peio Castellanoren gana, plakaketa ona, laguntza ona. Atxeen aldira iritsi garenean jada, ala ematen du behintzat, bai. Atxeen aldia beraz playa hundin lehen zatia amaitutzat joko dugu, 14-10 momentuz ala erakusten du markagailuak, talde bakoitzak bina entxegu hori bai. Zornotzako Urgozok 2 transformazioak utxegin ditu, Lutxo Etxeberriak aldiz, Txingudirentzat biak sartu ditu. Gainontzean, parekidetasun handia, parekidetasunak bikain laburbiltzen du zer izan den benetan. Lehen zati hau bi taldeak defentsan oso sendo, hemen metro bakoitza garesti saltzen ari dira bi taldeetako jokalariek, hortaz bigarren zatia dugu oraindik aurretik, 40 minutu eta bi taldeek asko dute jokoan. Gauzak horrela, ez urrutira joan, segidan gaude hemen playa hundin Txingudi eta Zornotzaren arteko bigarren zatiaren emankizuna egiteko. Orain arte, ondo izan.
Ba, bueltan gara, playa hunditik bigarren zatia jokoan da. Gogoratu momentuz, etxeko taldea aurretik dela markagailuan 14 eta 10 nagusitzen ari zaie kanpoko taldeari. Baina lehen zatiarean ikusi dugunari so eginez, bi taldek maila oso antzeko erakutsi dute, bi talde oso lehiakor batik bat arlo defentsiboan. Kosta egiten da hemen metroak irabaztea, kosta egiten da entxeguak egitea, eta gainera, bueno, badu beste osagai garrantzitsu bat, du beste pizgarrio partidu honek asko dutela jokoan sailkapenari begira. Gogoratu, kanpoko taldea bigarren sailkatua Urgozo gora begira jarraitu nahi duela Eibarren gandik pixka bat gerturatzeko, eta aldiz Txingudik, ba, adibidez, Urgozoren postu horretarako borrokan jarraitu nahi du. Gogoratu, lehen sailkatua zuzenean igotzen baita kategoriaz, eta bigarren aldiz promozio txapelketara joan beharko da. Melea orain, Txingudirena da baloia, Egalez aldeatu, baloia hilda gelditu da. Ondo ba ez dute baloia. Ezker Egaleraino mugitzerik ez dute eta barrutik egin nahi dute eraso. Borrokak estua izaten jarraitzen du. Ondo pase atzera. Hor Txingudiko aurrelariak zirrikitua eraiki nahian. Jokoa geldirik. Eta aukera hona izan dezake orain Txingudik beste entxegu batera gerturatzeko. Pasea ongi botxaratu dute Urgozoko jokalariek azkenean. Ia bertatik arrisku aldentzeri dute, baloia galdu dute. Epaiaren txistu entzun dugu. Baloia segidan atera dute, kontuz. Mene erritmoak eta adrenalinak eta tentsioak eta joko honak eta giroak hemen punta-puntako izaten jarraitzen du. Maila oso narakutxiz bitaldeak, plakak eta zoragarria, lurrean, ongi askatu dute baloia, ongo behaiztu dute baloia, kontuz orain taldekide bage, zeinen ongi egin dieten iskin, barrenak eta oso da, jokaldi bikaina egin dute, zela erdin guruan gelditu dira azkenean, hor gelditu da, Zornotzakoren erasoa, Urgozoko jokalariak berriz ere baloiarekin, paseak motzen eginez, kateatuz, baloi hori azkenean, besoetan kateatzea lortu dute, pase atzera, orain eskuinegaletik, hortik baute da gaurre egiterik, ba ez, plakaketa hona da, baina hortzak erakutsiz jarraitzen du Urgozok. Beste barrenak eta saiakera bat barrutik, zerregitua irekin nahian. Ze jokalari pilaketa hor. Ondo Urgozo, bikain. Keran dute barrurak egiteko. Taldekide gutxi orain baloiaren inguruan. Laguntza ona izan da. Eta bikain berreskuratu dute baloia. Laguntza onak izan dira. Baloia orain. Berriz ere Irundarrentzat. Barrutik oso ondo itxi dute, kanpotik jokatzera behartu eta jokalari oso gutxirekin itxi da Urgozokoak azken eremu horretara. Defentsan ongi, etxeko taldea pazientziarekin eta arriskurik hartu gabe.
Bortxa berriz ere, horretik garbi eta garbi ikusten genituen bitadetako, bueno, planteamenduak zeintzu diren, erasoko jokalarien piezak eta kokalekoak zeintzu diren. Rasoaren egitura horra argi ikusi dugu, baina alboko sakea. Asurmendik aterako du. Azken jokaldi honetan egia esan Urgozo kongi mugitu du baloia, azkar, eskuetatik eskuetara, eta jokoa zabaltzen saiatu dira, egaletara begira gehien bat, ezker egaletara begira. Pazientziarekin erasotzen ari da, naiz eta atzetik egon markagailua, fasez fase. Eta lortu dute, azken jokaldian ere, defentsa horiek erakartzea ondoren utxunen bila, baina azken momentuan argitasunik gabe iritsi dira. Pasea luze, kanpora ertengote da, bai, metroak eraziko dituzte. Beste tutxu bat. Taldetako defentsak oso ondo kokatuta. Ia honetan. Ze presioa Txingudik. Ze presio lerro altua kontuz kontra erasoan. Txingudiren abiadura hor. Atzeraka korrika eginez orain Txingudik, atzeraka korrika egin behar. Orain beste fase bat, zela erditik aurrerantza egin nahian. Zartze irekia ona. Plakaketak ere horak izaten dira, kontuz orain. Zindute gelditu, azkenean lurrera, bai joan da lurrera. Baloi jabetza Urgozorena izaten jarraituko du. Orain bai atera dute. 10 metro atzera. Gudi orain sufritzen. Urgozoko erritmo altu horrekin. Argi eta garbi, Txingudiren arresia, Txingudinen defentsa lerroa. Ia ba, zigor kolpea. Ez da sartu. Animo mezuak, bi taldeen partetik. Inork loa hartu ez dezan. Kontzentrazio osoa eskatzen du partidak eta bereziki minutu hauek partidua nork puskatuko zain, partiduak nork desorekatuko zain. Txingudi sufritzen azken minutuetan. Gehiago jokatzen ari da bere zelaian. Hor kolpe hori ez da sartu eta orain luze jokatu nahi Txingudik, baina ez dute pasa Urgozoko defentsa lerroa sakontasunik ez. Baloia gutxi irauten dio, etxeko taldeari, berriz ere nagusi hor fisikoki. Orain ere ongi baiztu dute baloia, hemen 3 jokalari ditu ezkerre galonetan. Nahiago dute barrutik jokatu eta defentsak erakarri. Urgozoko aurlariak lurrean. Eskuz esku, obala, orain luze, zelai barruan da,
Bote ona, ongi aurre hartu dio orain Txingudiko defentsak. Jabetza zuria izaten jarraituko du, Urgozoren izaten jarraituko dugu hemen ETB honen bigarren zatia markagailua ez da mugitu 14:10 oraindik. Txingudi aurretik urrezko 4 puntu liratezke Txingudirentzat. Baina ez nahikoa. Urgozo bonus ofentsibo horik ez lukete lako erdietxiko momentuz. Eta klubetik esan digutenez partidaren atarikoan asmoa hori zenez, irabazi bai, baina alik eta puntu gehien erdietxi, bonus ofentsibo horiek erdiesteko eta nolabait areta gehiago gerturatzeko bigarren postu horretara. Momentuz emaitza oso parekoa, ez nintzateke usartuko aurrik ustume bat egitera nola bukatuko da partida hau. Jokun hasia orain bai, berreskuratu dute Txingudikoak, luze jokatuz, kanpora irtengote da. Ez barruan da. Zebarrenak eta zeabiaduran zijoan. Horri botxaratzeko zailtasunak. Txingudi irundarrak sailkapenaren erdialdean kokatuta daudela esan dugu. Denboraldiari ritmo honean ekin zion. Eta oraintxe bertan hortxe da. 33 punturekin laugarren postuan. 7 garaipen orain arte. Emaitza honekin 8. garaipena erdietxiko lukete. Berdiketa bat eta 4 porrot. 2 bonus ofentsibo eta bonus defentsibo bat. Orain bi aste jokatu zuten azken partidan hementxe playa hundin Mutrekuri 50 eta huts irabazi zion. Eta naiz eta orain bi jardunaldi Eibar liderraren aurka galdu unben. Eibarren aurkako partida horren aurretik 4 partida irabazi zituen erreskadan. Launikari, Uribe aldeari, Gipuzkoa sortzeni eta Gazteliri urrenez urren. Eta zesaliteke azken 5 partietan 4 garaipen erdietxe dituztela. Zor baloi nasia, nastu egilitezke. Azkenean Txingudiko jogalaria kanpora bialdu du baloia, baina Urgozo estutzen, Urgozo estutzen harri eta garbi. Azken minutu hauetan askoz ere erosoago. Eta Txingudi kobazulotik irten ezin da. Baloi jabetza gabe, luze jokatuz bai, baina gutxi irauten dio baloiak. 53. minutuan bultzaka Urgozo. Txingudi esan dugu denboraldi gora beratxua izaten ari dela. Dinamika aldaketa askoko, baina hor maltetzen da. Sailkapenen erdian sendo eta nahin sufritzen. Momentuz, 3. postua 5 puntura dauka. Iruña baita 3. partida honiekin aurretik. Eta bera begira 5. postuan launika dauka 2 puntura. Eta koska bat derago, 3 puntura aldiz Gipuzkoa sortzen. Hortaz, sailkapenaren ere parakietasun handia. Sailkapenaren goiko postuetan kontuz Urgozorekin gerturatzen ari dila. Arriskua benetakoa da. Animo mezuak armailetatik, aulkietatik. Gutxi falta zaie, iritsiko ote da hor, bai ala ez. Jokalari pilak eta begira zenba jokalari baloiaren obalaren inguruan hortxe badirudi bai, ez bai. Hortxe badirudi bai. Entxegua Urgozorentzat. 14 eta 15 markagailuan jartzeko. Nola aldatzen dituen nola aldatzen duen partidaren gidoia entxegu honek. Zornotzakoren Urgozoren 3. entxegua. Partidan aurretik jartzeko eta orain transformazio gorako ere aukera izan du. Aurreko biak utxegine
utxe egin ditu. Ikusiko dugu hirugarrenean beste bi puntu lortzen dituzten ala ez. Ez da jaurtik eta erresa. Baina esaten genbiltzan, bigarren zatian askoz ere erosoago ikusten genuela Urgozo, fisikoki askoz osoago, hobezeleratu dira. Zalantzarik gabe, bigarren zati honetan, eta horren adierazle, emaitza 14 eta 15, aurretik jarri dira berriz ere markagailuan. Transformazioa dator, jaurtik eta urrunetik. Hau ere ez da sartu. 14 eta 15 hortaz, esan dugu, partidari hobekin diola Urgozo, gero lehen zatian, berak agidera jodu taldeak, eta errenta buelta eman dio markagailuari Txingudik, eta lehen zatiaren amaieran eta bigarren zati honetan gehiago jokatzen ari dira Urgozok proposatutakora, Txingudik proposatzen duenera baino. Ia banora erantzuten dion orain kolpe honi Txingudik, ataka estuan orain, emaitzari buelta ematera behartuta, bigarren postu hori bestela Urruti Xamar ikusiko luke gaur irabazterik ez baldin badu lortzen. Gaur haien Txingudirentzat helburua garbia zen, garaipena lortu eta sailkapenan goiko postuei begira jarraitzea. Gainera jardunaldi honetan aurretik dauden taldeen arteko norgehiagoak ere badaude, beste zelaetan zer gertatzen den arabera, gauzak asko aldalitezke markagailuan, eta aukera adi jarraitu beharko dugu gainontzeko zelaetan zer gertatzen den, sailkapena estutzeko aukera ere badagoelako. Lehiastua eta hau esan da, goazen gainontzeko zelaietako partidak errepasatzera, 13. jardunaldi honetan gainontzeko partidak zeintzuk diren errepasatzera. Pantailan ikusten ari zateretena, Zaiza Txingudi eta Zornotzako Urgozo rugby taldearen arteko partida da, baina gaur ordu berdenean Eibar eta Universitario Bilbao rugby jokatzen ari dira unben, baita Mutriku eta Gipuzkoa sortzen ere, eta baita Uribealdea eta Gaztedi, eta Launika eta Iruña, partidak, jardunaldiko 4 partidak ordu berean, aurkari zuzen asko eraien artean borrokan, saltxa izugarria dago sailkapenean, Eta denboraldi amaitzeko ere ez da gehi falta, ia da ekuatorea gaindituta. Eta hortaz, gaur ere esan behar da Txingudik baja dituela. Orain melean bi taldeak, baina hor Txingudik melean pisu handia duten hainbat jokalari galdu ditu gaurko partidelako, besteak beste zigorra eta lesioak direla medioala ere. Taldetako gidarietako bat, Joritz Franco kasu honetan, zererdian giltzarri dena. Atzeko lerroan ere, jokalari honak dituzte, baina joko estatikoan sufritzen, orain eskuin egaletik xibista bezala Koldo Segurola. Txeguaren bila partidari markagailuari buelta emanaian, Kotuz barrurantza dator. Plakak eta oso ona Urgozoko jokalariek, baina hor kanpotik barrura Carlos Lora zedorren aurretik entxegu bat egin du, pasea luzea, iritsiko da, azken unean ies egin dio baloi horrek. Zeinen garbi ikusi duten ezkerregal horretan utxunea, pasea zoragarria, pase loratua zoragarria izan da, baina ezin izan du ezkerregaleko jokalari horrek baloi hori poltsaratu, bestela entxegu marra gainan zuen. Baloiak kanpora irten da, esan dugu baja dituela, Pisu falta nabaritzen ari da, eta hori ordaintzen ari da gogotik, fase estatiko jokaldietan.
Baina momentuz, berdegunean nahiko egoera honean ikusten ari gara. Kanpora irtengo ote da baloi hori. Marrazainak bandera altxadu. Zalantza izan da azken aste honetan, zelaiaren egoera zein izan litekeen. Belar naturala izan da. Zai handiko belarra gogor eta irregularra da normalean. Azken egunetako euriaren ondoren areta gehiago. Eta horrek, meleetan eta joko estatikoan zailtasunak sor ditzake, baina momentuz kameratik behintzat ez da gaizki dagoenik ikusten. Baldintzak direnak dira eta hemen errugbiaren xarma hori da. Baldintzak mai gainean daudenak dira eta ian hor moldatzen den hobe ezaugarri hauetan. Pas estatikoan, Urgozo eta Txingudi leian. Kontuz! Lasterkaldia egiteko aukera zuen bai, plakaka eta azken urean ongi iritsi da sua itzaltzeko garaiz. Baina erretzetik gertu izan dira orain ere Urgozoko jokalariak. Aloia galdu dute azken unean bai. Hor Dufresh, Marko Dufresh eta Inigo Kamarero jokaldiren bat, aurrez presatuko aginduren bat egiteko eskatu zaien jokalariei. Urgozo zabalean defendatzen. Ia nola iristen diren presio horretara eta ia nundik erasotzen duen. Mugimendua dago, eskuine galetara iristeke bez, nahiago dute toki berberetik erasotzen jarraitzea. Jotasu hor. Gertu dute entxego marra. Baina Urgozokoak ere defentsan etxigabe jarraitzen dute. Orain mola, metroak irabazteko modu seguruan, baloiaren jabetza babestu nahian. Azkenean berreskuruta dute baloia, ez ere zan gelditu da jokaldi hori. Lortu dute bizirik irtetzea. Baina baloiak oraindik zelaiaren eremu horretan jarraitzen du. Orbitabetako jokalariak melean nagusitasuna bilatuz, aurreneko lerroan konfiantza handia dute Urgozokoek. Hemendik jokaldi prestaturen bat ere atera daiteke. Hemen baloi irabazteak, melea irabazteak barkatu baloiaren kontrola eman dakioki talde bati edo besteari. Defentsa presioa sartzen Urgozo kasu honetan. Eta Txingudirentzat gakoa mele hauz, izan ere mele txar batek orain bai, erasoa guzti zapuztu ezakela. Alboko sakea. Laketak bitaldeetan orain. Amaseia barrura adibidez Txingudin. Andre Ferreira barrura. Eta zelaia utziko dena Julen Iglesias izango da. Baloiak hor jarraitzen du, ez dago kartzela horretatik irtetzeko modurik.
Ez batzuk, ez erasoan dagoen taldea, ez defentsan dagoena. Dufrex ekarri dio. Sartu beharra dagoela, entxeguak iritsi beharra daukala. Orain bai, berriz ere melea, hor, aurreneko lerroak lan handiarekin. Berriz ere geldi, hor indarra eta teknika ja kontuan izan behar dira. Meletik baloia garbi ateratzeko. Bultza gogotik egiten ari dira bitaldeak. Sendoa bi aldetatik. Eta ez dut argi ikusten nor nagusitzen ari den hor aurreneko lerro hortan, Ze Txingudirentzat orain posizioa lortzea funtsezkoa izaliteke baloia garbi ateratzeko. Taldeak berriz ere hor, erabat sinkronizatuta sartu dute baloia. Pasabidan, orain atera dute barrunantza. Paseak eskuz esku azkar benetan, aukera hona izaliteke Txingudi, pase hona da. Iritsi leteken entxegua, bai, entxegua. Txingudiren, entxegua. Jokaldi ederra egin dute benetan. Eta eskuin egal honetatik iritsi da, komentatzen genbiltzan. Merezita orain bai Txingudik. Jasotako azken entxeguaren ondoren Urgozoren zelaian, azelagailua zapaltzen zebilera etenik gabe, aurreraka bildurri gabe arrisku hartuz, eta azken mele honetatik, bikaino irten dira, posizio ona aurkitu dute, eta 19 eta 15 jarri dute. Markagailuan berriz ere aurretik etxeko taldea azkenean Urgozok ezin izan du jokaldi hori defendatu, azken laguntzak berandu iritsi dira, nekearen poderioz ere bai, esfortzu fisikoa handia izaten ari da defentsako azken lerro horretan. Eta azkenean Txingudiko Koldo Segurolak entxegua gindu 19 eta 15 jartzeko markagailuan ze partida ikusten ari garen. Parekidetasuna erabateko izaten ari da, inork ez du partida puskatzea lortzen, inork ez du markagailuan ies egitea lortzen, eta orain transformazioa ez da sartuko, beraz 19 eta 15koa jarraituko dute markagailuan 3 entxegu talde bakoitzeko, 2 transformazio Txingudik, bat ere ez Urgozok. 68 minutuan 11 minutu besterik ez partida amaitzeko. Partidaren azken txanpanja da. Hortxe Txingudiren struktura defentsiboa argi eta garbi. Txegu ona, Nolabait lanaren saria izan da hau Txingudirentzat, jokaldi bikaina egin dute hasieratik amaierara, defentsa gandituta, merezitako entxegua izan da, eraso luzea izan da benetan, fase estatiko askokoa, eta azkenean pazientziaren saria lortu dute, defentsaren utxune hori aprobetxatuz, jokaldi kolektibo benetan bikaina ginga, Koldo Segurolak jarri dio, baina aurrez, Txingudiko aurrelariek egin dute lana, bikaina izan da, aparte izan da. Tutxa dugunean. Urgozo jarriko du, ia nork poltsoratzen duen, motzean. Ondo Urgozo, ondo irten dira alboko sake horretatik. Diagonala, kanpotik barrurantza, Orrande Rozerin. Txingudiko jokalari den denak baloiaren atzeti defentsan. Orain hor nagusi da
Hanka freskoak Urgozok. Eskuine galorretan. Errez ere kanpotik barrura. Dinamismo handiarekin, kontuz arrisku handiarekin gerturatzen ari baitira. Entxegu ere horretara. Gertu dute beste entxegu bat, Urgozokoek. Laguntza onak egiten ari da Urgozo. Tutxe rako horretan. Dinamismo handiarekin. Kontuz aitaren batean atera dute, lo txingudiko atzelariak eta entxegua. Txingudiko defentsak lo hartuta, despiste, segundu bakarreko despiste izan da, eta larrutik ordaindu dute oraingoan ere, txingudikoek akats defentsibo hau. Haze partida ikusten ari garen, akzioaren ondoren erreakzioa. Kolpe bakoitzeko erreakzioa. Nola ari diren buelta ematen talde bakoitza, jasaten ari diren kolpe bakoitzei. Transformazioko aukera bikaina ere badute. Urgozok parteako laugarren entxegoa egindu eta transformazio aukera oso garbia du. Berriz ere aurretik jarri da markagailuan 19 eta 20 kanpoko taldea transformazioa 2 puntuen bila. Bai, transformazio ere bai. 19 eta 22 partiduko lehen transformazioa. Urgozorentzat 3 puntuko abantaia orain Urgozorentzat. Azze leia bizitzen ari garen playa hundin. Inorkeztu amorerik eman nahi. Gaurko puntuek balio dutenaz jakitun. Nola ospatzen dituzten puntu bakoitzak ere bai. Ospakizunak ere partidu honen garrantziaz zenbaterainokoa den erakusten digu. Luze. Ongi potxatu dute baloi hori Urgozok berriz ere baloi jabetzarekin jarraitzeko. 72. minutuan gutxi faltada. Partidari amaitzeko. Bigarren zati aurrera da, nekea da nabaritzen bitaldeak partidua apurtzeko zailtasunekin. Markagailuak ere estu jarraitzen du kontuz Urgozo aurrera. Ze plakak eta zoragarria orkatiletik lurrera boketa du, baina ziztu batean atera du. Pase atzera. Xetasunek, Xetasunen batek erabakiko du partida hau, azken entxeguan hala ikusi dugu. Epaiak Xabier Etxanize jokoa gelditu duenean, azkarra atera dute eta jada erreakzionatzeko berandu zen. Hala iritsi da azken entxegua. Berriz ere Urgozo. Txingudi baloia berreskuratu nahian. Arnasa eman dio taldeari, azken entxegu honek. Gaina partiduko lehen transformazioa sartzeak ere konfiantza. Ez talde handia 3 puntukoa da, baina psikologikoki hain denbora gutxi faltata. Ze garrantzitsua 7 puntuko azken jokaldi hori. Partiduaren norabidea alda dezaken entxegua izan da zalantzarik gabe. Orain ere uztartze geldoa. Barruan, Txingudi sartuko du. Orfokalariak orain txatera du baloia. Atzean utzi du baloi hori. Txalekatzeko ere estrategia izan daiteke. Orain atzera. Eta berriz ere erasoa antolatzeko denborarekin. Luze, zuzenean Tuixaren bila. Aholkitik ere entzuten diren animo mezuek erakusten digute gaur zer dagoen jokoan hemen playa hundin eta zuek non ari zarete ikusten partida hau non bestela ETV honen playa hundin. Momentu honetan
Txingudik 19 ditu, Urgozok 22. Este buru batez errugiaren pasioa zuen etxeetaraino bidaliz. Pantailaren bitartez. Egurrean, alboko sakea orain. Ongi potxaratu dute. Hor nagusi dira. Jokalaria desenteren laguntzarekin baloi inguruan. Aurkitik batera egoteko deia. Banatzeko. Saka banatzeko. Inigo Camarero eta Beñaz Labinen taldea. Txingudi orain erresistentzia lana eginez. Baina bere zaletik irtetzeko arazoekin. Denak batera hor, Urgozo, Multzaka. Bide Navarre esan datorren astean. Txingudik Universitario Bilbao Rugbiri egingo diola bisita Elfangon Bilboko zelaian. Eta Zornotzako Urgozok etxean jokatuko dela Mutriku azken sailkatuaren aurka. Hortaz, Txingudirentzat datorren astean erronka etxetik kanpo. Eta Urgozorentzat erronka etxean bere gotorlekuan azken sailkatuaren aurka. Hortaz, gaur puntuak bilatzeak asko esan nahiko luke. Denboraldi bukaera honi begira. Atzetik baloi atera nahi, ez du luze jokatu nahi Txingudik. Plakaketa hori mugan egonda. Azkenean ongi utzi dutatean berriz ere lurrera. 77. minutuan 3 minutu eskas besterik ez partia amaitzeko. Ondo atera du Uztartze erdilariak hor baloia, Joritz Frankok. Hor bi jokalarien arteko haserrea. Alberto Robleda zegoen lurrean. Gainera etorri zaizkio Urgozoko bi jokalari. Bueno, zorionez ezer ezan gelitu da. Eta bi taldeak jokoari berrekiteko prest. Asistatikoa berriz ere italdetako jokalariak prest. Azken minutuak dena usteko prest, bitaldeak dena erabat ustuta bukatzuko dute partida hau. Azken eraso jokaldiaren bila Txingudi 3 puntugatik atzean, presioak goian. Urgozok ez dizkio metroak oparitu nahi Txingudiri, presioa oso aurrean eginez. Arriskoak hartuz, baina bere zelaitik irtetzeko oztopoa jarriz. Eta nolabait, bere entxegu ere mutik urruti mantenduz Irungo taldea, meritu handiko partida. Defentsan lan zoragarria egiten ari dira. Bata zein bestea. Txingudi
Kalitate printzeren baten bila, orain luze. Bote horren ondoren ongi poltsoratu dute baloia. Eta ez dute arriskurik hartu nahi, 80. minutuan gaudenean jada playa hundin. Zuzenean baloia kanpora bota dute, orain bai itxu-itxuan joan beharko da Txingudi. Entxegu horren bila, garaipena emango lioken Entxeguaren bila, 3 puntuko abantaila defendatzen Urgozo. Denbora beteta dago. Azken jokaldia Urgozoko jokalariek. Baloia berreskuratuz gero eta kanpora botaz gero partida bukatuko litzateke. Tuxa jokoan. Asurmendik. Atzeko lerroa bilatuko du. Baloi horrek hilda bukatuko du. Azkenean ongi berreskuratu du Joritz Frankok. Berreskuratu berrin Joritz Franko. Aurrera egin nahiaren Txinguiko aurrelariak ongi defendatzen Urgozokoak. Nola kostatzen den lerro horri apustzea. Tinko zornotzarrak Txinguikoak duten guztiarekin aurreraka luze jok beharko dute. Aplakek eta zoragarria lurrean da baloi hori, baloi jabetza zeinena da. Zuria da Zigor kolpea. Txingudiren izango da, 10 metro atzera Urgozo. Esaten duguna, detailerik ez palima dago, hankasartzerik ez palima dago. Luze jokatu eta hemen erabakiko dena. Azken jokaldi honetan. Tuxa, Txingudiren alde. Denbora beteta. Playa hundin, ETB honen. Txingudi eta Urgozo. Urgozo eta Txingudi. 2. sailkatua, 4. sailkatuaren aurka. Momentuz, Txingudik 19 puntu ditu, Urgozok 22. Azken jokaldia. Tuxa izango da. Txingudirentzat. Jokalari denak prest. Jokalari denak bere tokian. Jokalari denak kontzentratuta. Sakea. Ongi koordenatu dira. Bitatetako jokalariak lurrera. Naste borrastea. Azken jokaldia izango da bai. Eta bukatu da azkenean. Epaileak dio ez dagoela gehiagorako denborarik. Urgozoko jokalarien ospakizuna, Urgozoko jokalarien artean poza. Samintasuna aldiz. Etxeko taldean Txingudiren jokalarien artean, orain bi taldetako jokalariak, nola ez, errugbian, ohikoa den bezalaxe, kirollegez, elkar agurtzen partida handi baten ondoren. Partida zoragarri baten ondoren intentsidadea, joko ona, kontzentrazioa, defentsa, erasoko jokaldiak, denetarik izan du. Hortaz, amaitu da neurketa playa hundin. Txingudik 19. Urgozok azkenean 22. Urgozok 4 entxegu egin ditu eta transformazio bat. Txingudik aldiz 3 entxegu, 4 entxegu, 3 entxegu bai barkatu. Eta 2 transformazio hortaz. Hau izan da gure partetik dena. Gizonezkoen Euskal Liga Senior 2. mailako 13. jardunaldiak hause utzi digu eta zuei pantailaren beste aldean zauten guztioi. Mil esker, eskerrak ematea besterik ez zaigu gelditzen zuzenean arratsalde ederra pasadu dugulako zuekin batera. Era berean esan emankizun hau amaitzean errugbi gozez jarraitzen baldin baduzue. Emakumezko Euskal Liga Senior partida ikus dezakezuela hemen ETB honen. 5 aurrera hasita dago da partida Universitario Bilbao Rugbi eta Loratzenen artean. Hortaz, Oier Zumarraga lokutoreak agurtzen zaituzte irudi ederronekin. Besterik gabe, hurrengo astera arte eta gozatu asteburuaz. Osasuna, indarra eta irribarra. Agur lagunok, ondo izan!